1957ko martxoaren 5ean, Altzairu eta Ikatzaren komunitateko seikideek Erromako bi itunak sinatu zituzten. Europako Ekonomia Komunitatea, edo Merkatu Komuna, eta Europako Energia Atomikoaren Komunitatea, Euratom, sortzeko. Traturako zona libre bezala saldu zen, lanarentzat ona izango zena, eta bertan etzen aipamenik egin superestatu zentralizatuarenik eta subirautza nazionalen galtzearenik ere ez. Lehenengo unetik zegoen plana. Erromako itunen negoziazioak monetek kontrolatuak ziren. CFR-aren, Ameriketako Estatu Batuetako sarearen laguntza konstantearekin. Hau Harvardeko irakasle Ernst van der Beugelek konfirmatu izan zen. Beugel Bilderberg taldearen idazkari general honorarioa eta komisio trilateralaren kidea zen. Bere liburuan, Marshall Aid to Atlantic Partnership, Henry Kissinger bere lagunaren prologoarekin, hauxe dio. Monet eta bere akziorako komitea ez ofizialki ari ziren negoziazioak gainbegiratzen. Eta obstakuluak azaldu orduko, Ameriketako Estatu Batuetako makineria diplomatikoa alerta jartzen zen. Gehienean, Bruce enbaxadorearen bitartez. Estatu Departamenduaren goreneko eskaloira bide zuzena duena. Edo zuena. Garai horretan, normala zen Monetek uste bazuen herri partikular batek negoziazioetan zailtasunak azaldu zituela, diplomazia Amerikarreko ordezkaria herrialde horretan atzerri ministroaren gana joanen zen, Ameriketako gobernuaren iritzia komunikatzeko. Kaso guztietan bezala, Moneten ikuspuntuarekin bat eginen zuen. Moneten ikuspuntua bera kontrolpean zuen elitearena zen. Akta Europear bakarra 1982tik traturako barrerak behera bota zituena eta Maastrichteko akordioa Europear batasunerako diktadura Europearraren bidean pauso totalitario gehiago besterik ez ziren. Behin Europako jendartea beldurtuarazita Europar batasunaren parte ez baziren desastrea pairatu beharrean zirela sinestaraziaz, ekonomia hitza titulotik kendu eta Europear komunitatea bilakatu zen. Geroago, beste izen aldaketa bat izango du, Europako batasuna. Mugimendu kaskagorra izan genuen komunitatean botere politikoaren zentralizazioruntz, eta erabaki eskubide nazionalaren hausturaruntz ere bai. Honen jarraipena Europako Banku Zentralaren sorrera eta Europako moneta bakarra izan ziren. Europaren kontzeptua, Europear Banku Zentralak administraturiko kontrol zentralarekin, moneta bakarrarekin, administrazio regional eta lankidetza komunarekin, garraio industria eta atzerriko polisekin, hain justu ere, Hitler eta naziek Europarentzat planeaturikoa izanen da. Honela deitu zuten beraiek, Europako komunitate ekonomikoa. Monetek monstro itzela sortu zuen, askatasuna irenstekotan dena, eta berak bazekien hori.